Espainiako Auzitegi Nazionalak 14 iheslariri buruzko datuak eskatu dizkio Venezuelako gobernuari. El País egunkariak argitaratutakoaren arabera, epaitegiak pertsona horiek Latinoamerikako herrialdean leudekenaren susmoa du eta Francisco de Jorge magistratuak eskaera luzatu du Dignidad y Justicia elkartearen mandatua onartuz. Epaileak euskal iheslariek errefuxiatuen kolektiboarekin luketen harremana, bertan egingo lituzketen lan motak eta etarekin luketen harremanaren inguruan galdegin dio Venezuelari. Aizpea Otaegi Errenteriako alkateak agerraldia egin du astelehen honetan, Xenpelar Beltxo eskolan eta Kukai dantza konpainian izandako eraso matxista salaketen inguruan udalaren jarrera argitzeko. Biktimen borondatea errespetatzeak ardatz izan behar duela aldarrikatu du. Eskolako irakaslearen aurkako salaketei dagokienez, udalak maiatzean izan zuen indarkeria matxista kasuen berri eta lehen unetik hartu zituen neurriak gurasoei adituen laguntza eskainiz. Bestalde, Jon Maia Kukaiko zuzendariaren kasuan, erakundeak 2024an izan zuen salaketen berri eta Maia eremu publikotik apartatu zuten. Tubor Reunidoseko administratzaile konkurtsalak baliogabetu egin du zuzendaritzak proposatutako enplegu erregulazio espedientea. Halaxe jakinarazi dio enpresa batzordeari gaurkoan, haiekin izandako bileran, aiaraldea.eusek argitaratutakoaren arabera. Hori gutxiez eta Amurrioko eta Trapagarango lantegiak irekita mantentzearen alde egin du, baita logistika alorra azpi kontratatzearen aurka ere. Sindikatuek plantillaren egoera oraindik ere delikatua dela esan badut ere, txalotu egin dute gaurko erabakia. Gabon guztioi eta ongi etorri ekainaren bateko albistegira. Etxebizitzaren auziaren inguruko agerraldia egin du gaur goizean EH Bildu Gasteizen. Bertan izan da Maite de Felipe. EH Bilduko Azpeitiko eta Galdakaoko alkateek agerraldia egin dute astelehen honetan Gasteizen. Etxebizitza larrialdiarekin guztiz konprometituta daudela adierazi dute eta horri aurre egiteko erakundeen arteko elkarlana ezinbestekoa dela jakinarazi dute. EH Bilduko hainbat alkatek agerraldia egin dute astelehen honetan Gasteizen eta etxebizitza politikaz mintzatu dira. Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak eta Inigo Hernando Galdakaokoak hartu dute hitza eta adierazi dute kontziente direla auzokideen kezka nagusietako bat etxebizitza dela eta gaineratu dute ezker subiranista erabat konprometituta dagoela larrialdiari aurre egiteko. Ezker subiranista erabat konprometituta dago etxebizitza larrialdiari aurre egiteko. Sinisten dugulako Euskal Herrian etxebizitza eskubidea bermatzea posible dela. Badakigu, udalok behar baino baliabide gutxiago ditugula. Urte asko daramatzagu azpifinantzaketa hau saratzen. Eta guzti honek eragina dauka udalengan, herritarrengatik gertuen ditugun erakundeetan. Agerraldian zerbitzu publikoak mantendu eta zabaltzeko beharrezko baliabideak eskatu dituzte. Era berean, agintaldiaren azken urte honetan, etxebizitzaren arloan gehiago eta hobeto jardungo dutela nabarmendu dute, baina horretarako errespetua beharrezkoa dela azaldu dute. Ezinbestekoa da, egunero udalean lanean dihardugunekiko errespetu instituzionala. Horregatik gaur, mezu bat zabaldu nahi dugu Euskal Herriko lehen indar municipalista gisa. Konpromisoa, erakundeen arteko lankidetza eta erantzukizun partekatua. Etxebizitza larrialdiari aurre egiteko ezinbestekoa da erakundeen arteko elkarlana. Bestalde, EH Bilduk posible 30K plana aurkeztu duela gogoratu dute. Datozen 10 urteetan etxebizitza larrialdiari aurre egiteko. Eta argi adierazi dute, etxebizitza ez dela negozioa, eskubidea baizik. Nafarroako karta sozialak eta gerrarik ez taldeek belizismoaren aurkako aldarria egin dute gaurkoan Iruñean. Informazio gehiago dauka Leire Janok. Nafarroako karta sozialak eta gerrarik ez kolektiboak elkarretaratza egin dute Iruñeko gobernu militarraren delegaritzaren aurrean gerrari ez bizitza duinak denontzat lelopean. Kolektiboetako kideek joera belizista eta militaristaren aurrean beste jendarte eredu bat aldarrikatu dute eta administrazioei gerraren kontra konpromiso zehatzak arditzaten exigitu diete.
Nafarroako Karta Sozialak eta Gerrarik Ez kolektiboak elkarretaratze egin dute Iruñeko gobernu militarraren delegaritzaren aurrean gerrari ez bizitza duinak denontzat lelopean. Kolektiboetako kideek joera belizista eta militaristaren aurrean beste jendarte eredua aldarrikatu dute eta administrazioei gerraren kontra konpromiso zehatzak arditzaten exigitu diete. Manifestu honetako erakunde sinatzaileek Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernoi eskatzen diegu, baita ordezkaritza duten Euskal Alderdi politikoi ere, Hego Euskal Herriko erakunde ezberdinetan, Madrilen eta Europan, konpromisoak arditzatela, eta esparru ezberdinetan erabakiak arditzatela. Eider Larripa Nafarroako Karta Sozialeko kideak azaldu du lau aldarrikapen egiten dituztela. Alde batetik Euskal Herria lurralde baketsua eta desmilitarizatua izan dadila, bestetik patronalei eta enpresei industria militarraren alde ez egiteko eskaera, eta Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernuari industria militarra zuzenean edo zeharka indartzen duten inbertsiorik ez egitearena. Eskubide sozial, pentsio edota zerbitzu publikoetan murrizketarik ez egiteko eta hezkuntza, osasuna, zaintza eta etxebizitza eskubideak bermatzeko ere eskatu dute. Azkenik balio militaristen, matxisten, arrazisten, individualista, klasista eta kontrol sozial handitzaren aurrean gardentasuna, eztabaida demokratikoa eta herritarren erabakitzeko gaitasuna bermatzeko eskatu dute. Getxoko Arrigunaga hondartza honetan bezala ekainarekin batera hasi da hondartzen denboraldia Bizkaian. Eusko Jaurlaritzak egindako azterketaren arabera uraren kalitatea egokia da hondartzen 87%. Bizkaian beraz 4 hondartzetan bainua debekatuta dago momentuz. Irailaren 30 arte luzatuko da hondartzen denboraldia. Getxoko Are eta Sukarrietako, Toña, Mendexako, Karraspio Txiki eta Zierbenako portu txiki hondartzetan bainua debekatuta hasi dute hondartzen denboraldia, ez dituztelako betetzen ezarritako kalitate irizpideak. Bestelako hondartzetan normaltasunez eman diote hasiera udako denboraldiari zaindu barruan duzun hondartza lelopean, eta aurtengo kanpainak zainketa, bizikiretza eta natura ingurunearen babesean jarri du arreta Bizkaiko Foru Aldundiak. Gura hondartzetako segurtasuna, garbitasuna eta arreta bermatzeko giza operatibo eta operatibo tekniko garrantzitsua dago. Denboraldian zehar, 274 pertsonak lan egingo dabe Bizkaiko areatzei lotutako zerbitzuetan. Garbiketari dagokionez, egunero lurraldeko hondartzetan lan egingo daben 103 profesional izango doguz. Baita, 536 paperontzi eta hondakinak gaika biltzeko 154 zaborrontzi be. Uda honetan Aldundiak berriro jarri ditu abian lurraldeko areatzetan ohikoak diren zerbitzuak eta azpiegiturak, orotara 86 dutxa, 78 iturri, 400 plataforma eta 2500 metro pasabide. Gainera, bainu lagunduaren zerbitzua martxan ere egongo da urten, La Arena, Ereaga, Laidatxu, Plentzia, Gorliz, Bakio, Izuntza eta Arrigorri hondartzetan. Irailaren 30 arte luzatuko da hondartza denboraldia. Bilbo jai giroa murgildu zen atzokoan, ibialdiko aurtengo edizioa aitzaki. Kirikino ikastolaren eskutik garatu da 2026ko Bizkaiko ikastolen festa eta guraldia lagun izan zuten Santutxu eta Txurdinagara gerturatu ziren herritarrek. Ehundaka herritar gerturatu dira igande honetan Bilbora aurtengo ibilaldia ospatzera. Kirikino ikastolak izan du aurten festa hau antolatzearen ardura eta eguraldia lagun, giro ederraz gozatu ahal izan dute bertaratu direnek Santutxu eta Txurdinagan irekitako 3 guneetan. Hasierako ekitaldiak abiatu du eguneko martxa ikastolan bertan. Hantxe izan dira ordezkari instituzionalak Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburua edota Juan Maria Burto Bilboko alkatea kasu. Baita EH Bildu eta EAJko beste hainbat ordezkari eta herrigintza eta euskalgintzakoak ere. Haien aurrean, komunitate oso baten elkarlana aldarrikatu du Aizea Etxebeste Kirikinoko zuzendariak eta eskerrak eman dizkie duela mende erdi proiektua abian jarri zutenei. Gaur ere, Kirikino ikastolako lehendakari gisa, eskerrak eman dizkie duela 59 urte hezkuntza proiektu hau sortu zuten ameslariei. Auzolanean, ikastola irudikatu eta eraiki zenuten.
Zuoi esker, ikastola lehen pausoak eman zituen eta zuen ondorengoek ere lekuko hartuta, urterik urte, auzoetatik hirira euskara eta euskal kultura biziberritzeko ekarpen nekaezina egin duzue. Mila esker bihotze zuoi. Zentzu horretan, urteetan zehar guraso eta irakasleek Kirikino ikastolan eta beste hainbat esparrutan euskararen alde eginiko lana ere azpimarratu nahi izan du Pedrosa sailburuak. Hamarkadetan zehar, eta hemen aipatu da, milaka irakaslek eta milaka familiak lan handia egin duzue, egin dugu. Lan izila askotan, lan neka ezina, ikastola hau horren eredu da. Eta lan horri esker, gaur egun, inoiz baino pertsona gehiago daude euskaraz ikasi, bizi eta harremanak izateko gai direnak. Ikastolako ikasleek ere parte hartu dute abestuz eta dantza ikuskizunak eskainiz. Ekitaldiari amaiera emateko, Kirikinoko kideek lekukoa pasa diete Santurtziko Bihotz Gazteako ordezkariei, eurek antolatuko dute eta 2027ko Bizkaiko ikastolen jaia. Hortik aurrera, jai giroa izan da nagusi ibilaldiko guneetan. Aurrek jolasez, musikaz eta atormagoaz gozatzeko aukera izan dute ikastolako patioetan. Europa Parkera gerturatu direnek, erromeriekin dantza egin eta herri kirolak ikusi ahal izan dituzte. Txurdinagako kiroldegia berriz, gaztetxoentzako abentura ekintzen eta kontzertu gariren eszenatokia izan da. Sudur gorria jarriko diogu gaurko egunari, Euskal Herrian dagoen pertsonarik eta paiazorik maitagarrienetako bati gonbita luzatu diogulako. Ez du aurkezpen handirik behar, Jose Maria Agirretxe, ongi etorri, amaikara. Kaixo, amaika gara, opa amaika. Ondo? Oso ongi, pozik, zuen artean zoriontsu. Eskerrik asko etortzearren Jose Mari lehenik eta behin. Eskerrik asko zuei. Esan dute ez duzula aurkezpen handirik behar, badago Euskal Herrian zu ezagutzen ez eituenik? Beno, izango da, nola ez. Baina egia da, gure ia 40 urteko ibilbidean Euskal Herria zeharkatu dugula, herriz herri, irriz irri, eta toki guztietan dauzkagula lagunak, lagun onak gainera, eta ezagunak, eta hori pozgarria da ere. 40 urte aipatu zu, 1987an eman zenutelako ibilbide honi hasiera, nola gogoratzen duzu, garaiura, Jose Mari? Bueno, gure herria, Lasarte horia, ia 20.000 biztanle, Michelin, 4.000 langile, gaztelera nagusi, eta gu gaztetxo batzuk, Eskola Nazionaletan ikasitakoak, nahiz eta familia euskaldunekoa izan, eta, aekan ere, gau eskolan eman behar izan genitunak, nolabait alfabetatzeko, ez? Gero magisteritza bai euskaraz egin genuela, Lasarte horia berreuskaldundu dezagun euskara taldean izena eman, eta aurrentzat lanean hasi. Orduan, Olentzero nor zen ere, aurra askok etzekiten. Pentsa, aurren 80%ak A-ereduan ikasten zuten. Haientzat ez zeon euskararik, ez etxean eskalean, justo etxean. Eta haientzat hasi ginean Olentzeroren jaialdi antolatzen, eta gerora pailazoz jantzita, pailazo gintzatik egiten. Nolako ginean? Gazteak, ilusio handikoak, ekintzaileak, agian jakinduri gutxi izango genuen, baina altitudea sekulakoa, eta gero hasi ginean ikasten. Behar badagongo da despistaturen bat, pantailaren bestaldean porrotzen papera egiten duzu. Hala ere hasieran okerez banabil takolorena egin zenuen, lehenengo hartan. Beno, izenak takolo, pirrutz eta porrotz ziren. Eta ni beti izan naiz porrotz. Baina hasiera batetan,
Ni bai igual tono serioa edo eramaten nuen pailazoa nintzen, zegu pailazo gintzat tradizionaletik edan genuen kopiatzen hasi ginen, ez dakizuenean, esketxak ere liburuetatik ateatzen dituzu, abestiak besteenak kantatzen dituzu, kopiatu dituzu jantziak, nolakoak. Baina, kantatzen zuena eta txukun eta lau akorde jotzen zituena eta kolo bera zan, eta horregatik denbora gutxira behar hartu zuen aurpegi zuriaren papera, ez? Eta, pailazo gintzat tradizionalari jarraiki hasi ginen, euskara eta alaitasuna zabaltzeko asmoarekin, denbora gutxira konturatu ginen eredu ere baginala, esaten genituenak, egiten genituenak, aurrek ere kopiatzen zituztelako. Kutsi-kutsi behilutzi, katsi porreta, arrautzekin malabarismoa egiten hasi, eta azkenean etxeetan ere aurrak arrautza puskatzen hasi. Eta orduan, bronka baino gehiago jaso genuen, konturatu ginen eredu ere ginala, eta horregatik euskara eta alaitasunari balioak gehitu genezkien, ez? Horren inguruan geroago galdetu behar nizun. Hala ere, 1982an lehenengo diskoa argitaratu zenuten. Hau umorea deiturikoa, ordutik ehundaka abesti izango dugu. Hainbat ikuskizun milaka emanaldi, tartean pertsona aldaketak ere bai. Ze balorazio egiten duzu, Jose Mari? Amets bat, ez? Hau umorea disko hura Imanol Urbietari eskaini genion, ez? Erreferente bat, ez? Ran, robe, ran, po, zenba kanta, milaka kanta, ez? Pentsa, disko bat ere argitaratu genuen, oindela ez asko, harek 80 urte beteta zituela aurrentzat, aitona monentzat, konposatzen zituen abestiekin, ez? Beti izan da gure referentea, Imanol Urbieta, Xixupika eta bere proiektua. Eta esan dezun bezala, 5 urte bete lehen diskoa grabatu, eta hortik aurrera urtero grabatu ditu diskoak, batzutan 2 ere, ez da gizen bat diskoa eta gogenetun dagoeneko. Okeraz ganabil eta ondo egon behar dut kontua, 34. 34, 100 abesti, 10 gidoi, hasiera batetan nahiko ganberroak, gero gaiak lantzen hasi ginen, geu gidoia sortzen, aurrekin harremantzen, aurrek ez dia bakarrik ikusle hutsak, gure laguna dira, haien gandik ikasten duzu, haien familiengatik, haien errealitateatik, gaixotasuna izan, aniztasun funtzionala izan, kulturartekotasuna izan, familia eredu ezberdinak, geure sexua, generoa, bizitzeko moduak, gaixotasuna aipatu eta heriotza ere, dolua, bizkat, deno bizitzen ditugu. Eta umeak ezagutzen dituzunean eta haiek ere horrelakoak bizitzen dituztenean, zu zeuk ere haiengatik ikasten duzu, egiten duzu, eta haien unibertsoetik abiatuta, unibertso bat eskaintzen saiatzen zara, koloretatik abiatuta. Hori dena urte 40 urte hauetan, hala ere esan dezakegu hasiera horietan txirrimirrek eta txiribitonek zeukatela nolabaiteko ikusgarritasuna, tartean Euskal Telebistari esker esango dugu. Nolakoa zen eta da harremana gurekin? Gure haurtzaroan, eta 72 urte ditut orain, gure pailazoan Gabi Fofo eta Fofito ziren. Ni txikian nintzenean ez zeon telebistarik etxean, ez zeon kotxerik kalean. Kalean bizi ginean, jolas librean zoriontsu. Gaur egun dauden hainbeste gauzari gabe, baina zoriontsu. Eta Txirrimiritz eta Txirriton ikastola giroan, Euskalgintzan sortu ziren, ETB sortu zenean ere bertan izan ziren, sekulako ekarpena egin zuten gaur egun hor dagoena eta gelditu dana betirako, eta alde horretatik, hasten zarenean ere, haiei begira ere egiten duzu, ez? Eta zorionez, gerora, Txirrimiritz Txirriton bezala, geure taldea, garai hortan Kakasko Kosetak Irriki Zarauztarrak, eta Salto, Brinko eta gaur egun Motx, eta Pontx, eta Potx eta Lotx, eta Txorroskillo, eta Borragoma, eta Bilbotarrak direnak, eta zema pailazo dagoen gaur egun Euskal Herrian, zema sudur gorri zorionez. Eta beti izan da nolabait, egon direla 2 bando, aiaso gintzan, zuek eta besteak. Ez, nik uste dut Euskal Herrian bando bat da Euskaldunona, eta beste bat da Euskarafoboena. Eta gu beti izan dugu, izokina garela Euskaldunak, korrontearen kontra egin behar dugulako, igerian, saltoka, egan, eta horrek ematen digula, horregatik ere empatia bat gu bezala ertzekoak direnekikoa, ezta?
eta horrek egiten duela eder gure hizkuntza, ez dalako bakarrik komunikatzeko tresna bat, badalako ere balioak transmititzen dituen tresna ezin hobea. Eta alde horretatik, uste dugu, txikiak izanik ere, elkartuta oso indartsua garela, herri bezala, herri ederra dala gurea, ekarpena egiten dugula munduari etengabean, elkartasunetik, auzolanetik eta balioetatik, eta euskaldunok bat egin behar dugula eta elkarrekin egin behar dugula. Bidea, dauzkagun nabardurak dauzkagula, aniztasuna ere ederra da eta aberatsa. Eta Jose Mari, zeharkare aipatu duzu nolabait inflexio puntu bat ere eman zala duen ibilbide horretan, entretenitu baina ez ere hasi zinetelako eredu zinetela jabetuta. Bai, bizitza hori da, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, deno daukagu zer eman, zer jaso, zer ikasi, zer irakatsi. Aurrak ikusten ditugunean, ikusten ditugu orain eta hemen bizi diren pertsonak, ez etorkizunekoak, haiengatik asko ikas genezake, haiek hitz egiteko beste modu badute, jolastuz, kantatuz, marrastuz. Baina importanta da borobilak osatzea, etxean, eskolan, kalean, herrigintzan, administrazioarekin, denbora hartu, espazio hartu, begietara begira jarri zutan egin bezala, gure emozioak, gure sentimentua partekatu, gure mina, gure zina, gure poza, gure desioak, eta partekatuta, elkar ezaututa, elkar ulertuta, elkarrekin bidea eginda, egingo dugu beste familia eredu bat, beste lagun arte bat, beste eskola, beste herria, beste komunitatea eta beste mundua. Eta txikitik, eta gu lasarte horiarrak izanik, Michelin dago bertan oraindik ere fabrika, volanteak, ez, volanteare borobila da, baina gurpilak eginez, borobila da gure forma geometrikoa eta hortik egiten dugu, esan bezala, aurrei begira. Eta borobila da sudur gorria ere bai? Ze suposatzen sudur gorri batek? Sudur gorria da magia. Sudur gorria da sekulako bitartekoa. Batzutan galdetzen digute, zer da umorea zuretzat? Umorea bada barre algara bat, bada parranda bat, bada katxondikleta. Baina umorea da jarrera bat bizitzan, esnatu, etxetik atera, irribarre bat, jarrera eraikitzaile bat, eraldatzailea, euskaltzalea, ezitzailea, guazen egitera, guazen elkarrekin osatzera, guazen elkarren gandik sentitzen duguna esatera, eta maitasun horretatik, eta nolabait ekimen horretatik, indar horretatik, zuhur gorria horixe da, umorea. Eta aipatu dugu 34 lan argitaratuta dauzkazuela 40 urte hauetan, gai asko landuta horietan, gairen bat pendiente oraindik? Beti daude gaia jorratzeko, sortzen dialako berriak. Pentsa, 2004 garren urtean, Familia Mila Kolore proiektua gauzatu genuen. Kintxo Barrilete ikuskizuna egitetik gentozen, Nikaraguan izan ginean, abestia jasoz, errealitatea jasoz, Kintxo Barrilete aurlangilea, zapata garbitzailea, eskolari gabekoa, baino lanean ari izana, bere anai arrebentzat onena eskaintzeko asmoz. Gai hori jorratuta, jonkal gure bizilagunak, esan zigun, Jose Mari, Aman Emei, Oianafu, alaba ditugu, Txinatik adoptatu genituen, baina eskolan ez dago haien zuetz genealogikoa. Familia tradizionala dago bakarrik. Eta hortik sortu zen Familia Mila Kolore, ipuinak, puzleak, karta jokua, 40 urte ziren familien karta joko tradizionala sortu zala arraza ezberdinena, baina forman berdina, aitona, amona, ama, aita, semea, alaba. Orduan egin genuen Familia Mila Kolore. Eta handik gutxira, urte batzuetara, Miren Amuritzakin hitz egin, eta berriro sortu genuen beste ipuin bilduma ba. Familia eredu berriak ere sortu zialako. Gaur egun, familia ulertzeko modu ugari dago, gutako bakoitza dan bezalakoa. Eta orduan horri adi hon behar dugu. Sortu genuen ere biluztuz, porroz, pirritz, maimototz, puputalore, biluzik, ez? Gure gorputzari begira. Eta porrotzen kasuan, pentsa, esaten nuen izpiroen aurrean, mutia naiz, barrabia ditualako. Handi gutxira krisalis sortu zen, eta krisalis ondoren naizen elkartea. Transexualen realitatea ezagutu genuen eta ipuina bera aldatu egin genuen, ez? Orduan, bizitza eraldatzen doa, gai berriak sortzen dira, errealitate berriak akaso existitzen ez zirenak, baina akaso hor zeudenak izkutuan edo zapalduta. Eta azaleratu dira, eta gu horiekin bat joan behar dugu.
Kaso batzutan aurretik goaz, beste batzutan batera goaz, eta beste batzutan ikasiz atzetik goaz. Baina importantea da aurrera egitea, eraldatzaile izatea eta sortzaile, eta hortan ari gara. Espiritu kritikoa sustatzen, hausnarketa sustatzen, eta balioa sustatzen. Ari gara Jose Mari Agirretxerekin, porrotxekin, eta hemen atzean daukagu porrotx, Jose Mari egingo dizut galdera errez bat, dirudiena, zer dauka Jose Marik porrotxetik, eta porrotxek zer dauka Jose Maritik. Bueno, galdera erreza da, erantzuna ez dakite hain erreza den. Jose Mari dena eman zion porrotxea hasieran, bere ibilera, bere ahozkera, bere sentimendua, bere baldarkeria esango nuke, baina porrotxea hasi zen museoa banatzen. Jose Marik hainbeste egiten ez zuena, hasi zen besarkadak partekatzen, hasi zen jasotzen. Eta Jose Mariari begiratuta esaten zuen, porrotxek ze gauza hona ditun, ze erreztasuna ditun, ze harengatik ere ikasi nahi dut. Eta poliki ere porrotxek Jose Mari eman zion, Jose Mari porrotxi, da gaur egun bilak batera bizigea, elkarrekin, oso gustora elkarrengandik ikasten dugu. Eta zentzu horretan ze esan nahiko zenioke Euskal Jendartari, Jose Mari, hor daukazu kamara, ze esango zenioke? Justo pizkundeaz ari gara hitz egiten, ez, azken boladan ez. Lehen aipatu dut izokina garela, saltoka igerian, korontearen kontra. Nekeza dirudi hori badala, nekatu egiten gara, baina ederrare bada, ez. Hor gaudelako komunitate bat, herri bat, koloreak eta baloreak zabaltzen dituna, mundu justuago bat, mundu askeago bat, derona izango da mundu bat, aldarrikatzen eta eginez. Txikitasunetik, etxetik hasita, borobilak, etxea, familia, lagunak, eskolak, herrigintza, administrazioa, deno batera, komunitate indartsu bat egin, eta dauzkagun erronkei eta zaitasunei, sare sozialetatik datozkigun mierda guztiei, eta horiei aurre egin. Eta komunitate bezala jokatu behar dugu, formatu behar dugu, herrietan adostu behar ditugu, zeintzu dian batzen gaituzten balio horiek, eraldatze horiek. Eta horien inguruan deno batera egin. Ez bakoitza bere aldetik modu atomizatu batean. Formazioa adostu behar dugu eskoletan, zaharretxetan, gaztetxetan, herrigintzan, lagun artetan, eta deno batera aurrera. Eta horrela biziko gara zoriontsu, eta horrela ingo dugu proiektu bat mundu batena, denok abituko garena, eta pozik biziko garena. Horrekin geratuko gara, eskerrik asko Jose Mari alde batetik eredu izateagatik, gu esteagatik, eta gure eratortzeagatik, ere bai. Nintzen goatzen, baina oin begiratuta, zure ere txikitan titi ematen nizun. Aldatzen nizun pardela, garbitukaka pastela, zure gurasoa parrandara joaten zian, usten ziaten pizza bat eta 8 kroketa, eta hor nionzu zurekin xabitu, oin begiratze jatorra, alaia, polita, eta maitagarria zaren. Eskerrik asko, Jose Mari. Hau pazuek, gora Hemenka Telebista! Biba Euskal Herria! Biba gora! Ona arte iritsi da astelehen honetako albistegia. Modus operandi taldearen agur abesterekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Hamaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezue, gu bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Ei laguna, kontatuko dizut gertatu zena, argizaria itzatzen den bezala, lehorturik itxaskresala, eta pelikuletan bezala, geratzen zitzaidan azken bala, ez nuen bota behar bezala, eta etzen aukera makala. Banoa, beste leku batera, galdutako guztia berriro bilatzera. Banoa, beste leku batera, berriro agur esatera. Agur maitia, agur gazia, hau izan da guztia, bihotza hautsia. Agur maitia, agur gazia, hau izan da guztia, ez dago itzulia. Arremanta maitasuna feratan, erabaki behar dauma furman bezala, baldin badago arrakala.